Marta, uda hontan, Bai. ze bilduma berria topatuko dugu zure dendan? Danetik dakau, Danetikan? bai. Zenbat diseinu berri itituzu udalaro? Diseinu berri ez dakit, igual bost bat forma edo, azkenean, nahi gustatzen egitena da, bezeruai ze bihar dazkaen, aitzia eta horren arabera, patroi berriak, diseinatzen ditut eta probatzen ditut, adibidez. Claro, eta ni pentsatzen dut, aurreko urtetakoak askore, kendu ez diala iten, hau gehitu iten dira gaina, ez da? Hori da, bai, probatzen juten naiz, eta azkenean modelo batzuk ja ondo juteianak, beti eukitzen ditut eskuragarri dendan. Zenbat modelo ukitzea daude dendan? Gizonetazkoak bakarrikan modeloa da. Estampatu eta oial ezberdinetan dazkat, eta emakumetan, ez dakit, igual 20 bat goiko eta beste 20 beko eta baino jantzitan, ez dakit. Claro, eta hor da lianin kombinazio guztiak indeta dara, azkenian... Bai. Horiek izango zian modeluak, gero aparte estampatuak eta... Hori modeluak, gero estampatu desberdinak ingainea. Hori da, eta oial ezberdinak. Bai. Eta balda udaraen bat ez dakit, joera bat da, aurten danak ez dakit, marrakin, urren urten danak lorekin, Bai, beti dago animal print bat, leopardo bat edo hori tono ezberdinetan eta, gero nahi asko gustatzen dizkit hori lore estampatu tropikalak edo, beti dazkatnik dendan, eta gero basaiatzen naiz gauza ezberdinak eta egiten, eta probatzen juten naiz aber ze estampatu ezberdin alditutein. Eta adibidez esan dezuna animalinak eta hor zer daka beti, hor leoparduak irabaziten dio beti da nahi, zebra, leoia eta da nahi, Gehienetan bai. Ez dakit, zebra ere eta, erabiltzen ditugu, baino, gehienak animal print leopardua izango zen, kolorez berrinetan hori bai. Eta estampatutan zein da gehiena eskatzeuna jendiak? Depende. Tropikalak. Bai. Eta azkenian, marraduna, behitugu biloke bai, marrakin gaudela, hori betikoa da. Baita ere, betikoa. Eta gio hau ez da erresa, opari bat iteko garaian, erresa. Ni ez zait erresa iten, zeratik gani beti kala itete txian. Ordu, nire amaziote txian, txaparro bat, hau da pixkat nahiko pertsola da, ez da? Gaina, zuk izan dezuna, kurbak, beikuak, goikua, oso zaila da bikini bat norbait eraman etxea eta... Bai, komplikagoa da hori, zaila da. Igual zuga izpakin bai, baina bestela zaila izatea, ez da? Bai, nik beti esaten dut, oberena dela igual opari bono bat oparitzea, ja pertsona den da etortzea, orduan nor aukera ezberdin asko atako izkiot, eta batea aurkituko dugula beti, eroso edo ondo sentitzen... ondo sentiarazten dion modelon bat, bai. Bai, egia esan, gaina esan dezuna, bai, du digabe, bonua, onena, bonua. Bai. Nik bestela ez dut asmatzen, inoiz. Bai, ez da erresa, emakumeatzat ez da erresa. Gaina, zuk, Marta, honekin indarra iten dezuna, ez desan, zuk sare sozialetan bai, jende asko jarraitzea izu, zure blokadak azu, edo, baina gustatzen zaizu aurrez aurre saltzia olako gauzak, ez da? Bai. Zaiatzen naiz hori aholkatzen eta aukera asko erakusten azkenean. Nik beti esaten dez. Zu sartu eta nik jungo naiz ateratzen aukera ezberdinak, ikusiko bila batea ikusiko ze kolore dian oberen jute zaizkionak bezeruai, edo ze forma, ze... Dana. Danetik. Probatzen juten gara. Eta hor adibidez, zautze, zuk arzenean zautzan illa danak ezautze geha, baina zu zauztarrak adibidez, atrebiduak geha, o jende zauztarrak tendentzia markatzen du modana, edo atzetik angoaz. Nahiko sositua geha? Depende. Aiga ikasten pixkat. Bai. Nik hau ja moztu dut. Hori txikitu ezu, bai, earki. Hori ingozuna da, guain, lapikuntan jarri. Lapikuntan gozatuko deu, olioekin. Eta gero botako xio, espezia guztiak. Gaur guk espezia hauek botako izkio, baina zuek etxian dazkazuenak edo gehien gustatzen zaizkizuenak. Ez dira biharrezkoak espezia horietanak botatzia. Baina bakizu etxian egoten dian potezito horiek horbetitanak itxita, erabilin berdia. Gainea, espeziak oso onuragarriak dira. Gio bai, neurrian erabili berdia. Gatza bezala da, pasatzen bagea, horren zaporia besteik ez da gaur du. Bakoitzetik pixka batako dio, fundamentu amateko.
Hemen, hauek, behitu, ja, hola egon behar du, ikusten dezu, Bai. labana sartu, eta labanak ezin du atea, barazkiakin, atea behar du, bakarrikan, eta barazkik orgeatu behar du. Horun hau, listo dakau, gero ingo deu. Zukatu eta berrindu gurinetan. Hemen ere, batzu ja, goxatzen hasian, pixka gilo goxatzia bakailua sartzeko barroa. Vale, hor martxan dakau, eta zuk hau, txukun jarri eso. Ezin jo begoaz. Vale, hau betako deu. Hasta que igual pixkata hundi moztu dut. Ke ba, oso ondo. Eso eskan artean ez da, disimulatuko da. Oso ondo. Vale, hau gola, hoi martxan, eta dana martxan dakau. Eta, denda. Denda, txaparro saltzeko, baino jantziak, urte guztien da irikita? Ez, azkenian temporadako... Gabonetan ez dira saltzen, ez da? Ez, eta zarautzen gutxillo, igual Canariasetan, baina igual txaparro eta bufandako, zeo hola. Bai, holako zeze. Baina neguan beste gauza bat biltzezea, edo... Bueno, azkenean iten detena da, negu osua kolekzio dana preparatzen eta gauza berriak aurkitza dituten, eta martxotik iraia aukara arte dakat denda irekita. Vale, oza, este santu baino lehenuo, ja martxan jarri zea, eta gero uda bukatzean ian... Listo. Ja, aukera berriak. Eta nun inspiratze zea, marrazki horiek, diseinu horiek ateatzeko, ez dakit ondartzalden, onmendia jutezean, hori sartze zean, nun inspiratze zea hoetan akiteko? Ba, ez dakit, nik beti esaten dut, naturak eta inspiratu iteitela, eta, azkenian iten sortzen ditut, gauza ezberdinak. Baina, igual zeo zerrek piztuko izu argila, non bai zeo ze ikusten desunean, bai, bueno. Oztaki Hollywoodeko pelikula ikusten ditzezean, A ver, ni beti nago, begiak zehatuta, orduan, ez dakit, igual pelikula bat ikusten, ez dakit, kuadron bat ikusten dut, edo alfombra bat, eta, ideia ezberdinak ateratzen ditut baitare. Gustatzen bazaizu, ez dut, probat ingo. Hori da. Askotan niten dezu probat, adibidez, zuk marrazten dezu, esan dezu batutan internete, ordenadore bidez itezu marrazkik, askotan itezu igual marrazki bat eta gero ez dezu bukatzen estampatzen noialetan. Bai, zenbat inbiardia bat onateatzeko? Ba, ez dakit, ez da matematikoa baino, azkenean nik, marrazki ezberdinak iteituk, eta gero joku asko daka koloria zehaztia. Orduan iten detena da, igual, fondo ezberdinak estampatzea eraman, eta gero aukeratu, azkenengo eta askotan estampauta ikusi arte hori alian, igual ez da ondo ikusten, marrazkian badakizu, hau ondo ateakoa. Bueno, azkenean oitzen nahi naiz baitare prozesu horta, badakizu zer topatuko zungero, ez da? Bai, niretzat erreixa da. Zu ja estudio zutrukua. Bai. Ondo, hemen ningo deuna da behitu, jarri diet, alde hortatikan, azal aldetikan jarriko deure bai, beste momentu bat. Bai. Eta nik ikusinet, oiala, hor ikusten dut, baina ez da osua, ez da? Osea, nola etortzen da oiala? Bai, lehen esan bezala, nik iten ditut, hori marrazkiak bai akuarelan edo ordenagailuan bidez, eta gero adidez hemen ekarri ditut bai bizualki gehiago ikusteko, egiten dituan marrazki ezberdinak, ez da? Hemen, lehen esan dizutuen bezala... Hau da, likra esatean, ez da? Hori da, likra. Orduan, estampatu berdina, fondo ezberdinekin estampatzea bidaltzen dut. Hau esan dezuna dia hawaianuak, ez da? Hori da, tropikalak edo. Bai. Eta gero azkenean bat aukeratzen dut. Adibidez, kasu hontan izango zen aukeratutakoa urdin iluna, fondo urdin ilunana. Hau muestra zera etortzen zaizu, eta gero esaten zu, emaiazu hau eta hau. Eta horrekin osuak etortzen zaizu. Hori, metro deixente ite ditut, gero kolekzioa iteko. Bitu zetu aia polita. Bai. Onda. Bai. Eta adibidez, zenbat metro eskatzen dituzu? Hor asko eskatzen dituzu, o puxketak etortzen da, o nola etortzen da hori zehazki? Ba, depende. Gutxi gora bera zenbat metro berdituten kolekzio bakoitzeko, modelo bakoitzeko, eta saiatzen naiz gutxien eskatzen, gero ez eukitzeko soberako hori da. Bai. Hor bado, gero beho soberakoakin tira batzukin da, lokarriko pulserak eta gomak eta, ez da? Bai, hori nara monak itezun bere garaian. Onda. Bueno, hemen, ia dana bideratuta dakau. Bai. Pinazik gero botako ditugunea eta baitare zua eska, goxatuko dugu. Hemen, espeziak botatzen, hemen, behitu, hau ja, ikusi, barrutikan, ikustezun nola teatzen zainoen, hor,
zuku hori dana, Bai. hori da bere gelatina eta horrekin geho pilpile egingo dugu. Vale? Eta egingo deuna da bitarten beste erreportai bat ikustea jungo gea, zehazki jungo gea, aiora